Eta gaurkoan, Nafarroa Paranormal taldea hobe ezagutzeko aukera izanen dugu misterioz beteko elkarrizketa Mikel Lafuente, talde honetako zuzendari ordea, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, da mila esker gonbidapenagatik. Zuri, etortzagatik. Bueno, konta iguzu pixka Nafarroa Paranormal talde hau noiz sortu zenuten, nortzuk osatzen duzuen talde hau, eta nolakoa izan zen taldearen sorrera hori, azaldu iguzu. Gu sortu genuen 2014 urteko ia amaieran, eta sortu zen bakarrik web horri baten moduan, non jendeak konta zezakeen bizi dituzten esperientzia guztiak, eta guk ere jartzen genituen hainbat albiste, hainbat ezakit. Mundu honetako dauden froga guztien zergatia, non aurkitu dezaketen badauden frogak eta guzti hori. Gutxienez pixkat eskure ukitzea, Hori da. Zerbait, egia esan mundu hau ez da inezaguna, ez? Ez, baina, hori ez da ezaguna hemen Espainian, baina hemendik kanpo ateratzen baldin bazara, gu dauzkagun jarraitzaile guztiak mundu osotik dauzkagu, ez? Batez ere Ameriketan, Ameriketan dagoen kultura izugarria da. Paranormal munduko kultura askoz ere ohikoagoa da, ez? Bai. Osongi, zerke deitu zizuen atentzioa mundu honetan sartzeko, zerk deitu zizuen hola atentzioa? Honen sorburua, nire emaztea da, Isabel González, ez? Bera betidanik egon da mundu honekin harremanetan, ez? Bere ama eta nor gehiago zegoen, bere bizilagun bat eta bere amona, batez ere bere amona. Betidanik egin dute etxean bere ouija eta guzti horiek. Guk ez dugu inoiz egin, ez zaigu gustatzen, baina berai betidanik egin dute hori. Eta betidanik deitu dio atentzioa, ez, mundu hau. Eta nirekin elkartu zenean, noski, gai honi buruz hitz egitea ez da erreza. Jendeak uste du burutik jotago dela edo hori pelikula amerikana ez esaten dutena. Baina ez, oso mundu hau oso errega da, ez. Eta ikusi genuen telebista saio bat, deitzen dela Buscadores de Fantasmas, eta gustatu zitzaigun hori, eta esan zidan, animatuko zinateke zu hori berbera egitea, kamera bat hartu, eta lurralde horietara joan, eta guztia grabatzea, eta ni noski baietz. Eta horrela sortu zen gaur egun garena, ez? Gaur egun Navarra Paranormal saioa dena. Aipatu duzu, hori zure emazta izan zela pixkat sortzailea, baina jende gehiago bazaudete, ez? Bai. Orain taldean laukide gara, ez? Eta beste biak dira Siro Films produktoreak, Siro Films produktora daudena. Eta ezagutu genuen beraiek egin behar zutelako beldurrezko filme bat. Eta esan ziguten, galdetu ziguten, ea orientatzaile gisa lan egin genezaken, ez, beraiekin. Eta guk noski, hau oportunitatea handi bat da, ez? Bertan zeozer desberdin egiteko, ez bakarrik investigador gisa egitea, ez? Telebistan ateratzeko edo zineman ateratzeko, oportunitate bat ikusi genuen. Eta egin genuen harreman ona. Eta noski, gure kamarak kriston ona da, ez? Eta esan genuen, ausartuko zinateke gurekin etortzea eta gure taldeko partaide gisa bilakatzea, ez? Partaide bilakatzea. Eta esan ziguten, bai noski, arazorik gabe. Eta horrela egin genuen, filma grabatu genuen etxeko dokumentala. Eta egin genuen filma eta gero gure dokumentala. Eta herri osoa gelditu zen, hori da, txundituta. Zen agertu ziren kriston frogak, psikofonia da guztia. Hori bai, bukatu bezain laster eta dokumentala ikusi bezain laster, etxea salgai gelditu zen. Zer ez zute inork bertara hurbildu nahi, beldurrez. Bueno, konta iguzu pixkat, zein da zuen taldearen eginkizuna gaur egun? Guk ikusten ditugu interneten telebistan agertzen diren albiste guztiak non esplikatzen duten hemen inguruan dauden lurralde edo eraikin edo guzti horien dagoen historia, ez? Ea misteriorik badagoen edo ez, gu bertara joateko. Hori ematen dizkigu pista txiki batzuk, zen baldin badago sarraskiak, hilketak edo gertakizun garrantzitsuren bat,
horrek esan nahi du, egon daitezkeela froga paranormalak. Eta horregatik joaten gara, prestatzen dugu guztia, prestatzen dugu pixka bat dagoen historia eta ni narratzaile gisa egoten naizenez, nik pixkat kontatzeko, ikuslei, non gauden, zer gertatuen hemen, eta gero prestatzen dugu daukagun material guztia. Ez egiten dugu bi atal, horrela esateko, egiten dugu goizeko atala, non bertan ikusten dugu dagoen guztia, dauden zati guztiak, erekinen zati guztiak edo lurralderen zati guztiak, eta gero gaueko atala, bertan asako sartzen gara. Ez dagoen paranormal mundua ea ikus dezakegun. Nafarroan lurralde misteriotxoa asko dauzkagu. Bai, eta jendeak ez daki, dagoen lurralde misteriotxo garrantzitsuena, Fuerte San Cristobal. Hori guztiak ezagutzen dute. Hemen gertu daukaguna. Hori da, oso gertu, bai. Baita egon gara Otxaten, hor Araban, dagoena. Deitu zikuten baita Berueteko ostatu bat ikusteko, non lehen gartzela gisa eraiki zela. Egon gara baita ere, gure azkeneko dokumentala egin dugu, hor Alsasu gertu dagoen jauregi batean, eta hor, atera ginen beldurrez ez, hurrengoa. Oso lurralde misteriotxoa da hori. Oraindik ez dugu editatu, ez dugu ezer osatu, baina promete esaten den bezala. Zer da, oraingoz hori ikertu dituzuen leku guztietatik, zein da atentzioa gehien deitu dizuena? Begira, nik esango nizuke dela Sanatorio Antituberkuloso Agramonte, hori mundu guztia ezagutzen duela, interneten ateratzen da, los 12 lugares más encantados de España, edo horrelako horriren batean. Baina guk beldur gehien pasatu dugun herria zen Garranzo. Herri hori hutsik dago hor Soria aldean. Soria da iritsi baino lehen, baina Arnedo eta guzti hori pasata. Eta hor, hori zen beste mundu batean, beste dimentsio batean sartu... Baina, ez dakigun ez da nola esplikatu ere. Zen, baziruden, herri osoa txiki-txikia zela, ez? Bakarrik 3-4 etxe, klaro dagoela, baina gauean, kriston handia zen. Ez genekin nondik nora joan, galtzen ginen, baina egon, ez dakigu nola esplikatu. Hori bai dena misteritsua, eta bertan bai pasatu guen nula beldurra. Zein, klaro, lehendabizi esan dizudan ez, jartzen ditugu 5, 6 kamara finko dauzkaguna ez, bertan gau osoan grabatzen uzten ditugunak, eta bitartean gelditzen dira Isabel eta beste gure kamararen emaztea, ez, Tere, gelditzen ziren autoan. Eta bertan ez daki zer gertatu zitzaien, baina autoari golpeak eman, autoa mugitzen zela, baina beldurrez beldur zeuden. Eta iritsi bezain laizter esan ziguten, mira lo que nos ha pasado, tal. Eta joan berrizen ginen. Nola prestatzen da norberaren burua horrelako esperientzak eta bizitzeko, ez? Lehen epatu diazu moduan, ezakizu zera aurkitu ezakezun horrelako leku batean, eta behin iristen, pixkat ezagutzen duzu, baina... Claro, nola prestatu? Esan nahi dut, ausardi deixente izan behar dela, ez? Hori bai, ausardia eta pixkat gustatzea. Hau gustatu behar zaizu, bestela ezin dezakezu egin. Guri iristen zaigu ia egunero mezuak non zuekin investigatu nahi dugu. Talde txiki bat gara, non tal, baina ez baldin baduzu afizio txiki bat, ezin zara gurekin etorri. Zer ez dakizu nola erreakzionatu, ez dakizu nola atera horretatik. Eta zaila da, ez? Zaila, oso zaila da, bai. Kudeatzea. Zer, dira gauza batzuk hain ez ezagunak. Bai. Hortan burua oso garrantzitsua da. Burua ongi edukitzea, erraz ez berduztea, zen gertatzen diren gertakizun guztiak... Eskuetatik... Claro, ezin dituzu kontrolatu. Hor nola egin behar duzu aurre mamu bati, ez? Hor
entre comillas, mamua. Hor, espirituren bat baldin badago, zer egin dezakezu, ez errez? Bueno, aipatu diguzu, hainbat euskarri erabiltzen dituzuela, ez? Kamerak eta zer erabiltzen duzue? Erabiltzen ditugu gaueko kamerak, ez? Eta bertan ere hobeto ikusteko erabiltzen dugu IR argiak, infrarrojos. Baita ere erabiltzen ditugu hainbat grabagailu digitalak, psikofoniak eta guzti egiteko, eta ere temperaturan neurtzeko, da guzti horiek. Eske dira, ez da oso material zabala, ez daukagu oso material kopuru handia, baina, klaro, eske frogak, ikuslea ikusi nahi duna da froga errealak, ez? Zerbait ikusi nahi du. Sinisteko ikusi behar da. Orduan guk erabiltzen duguna ia guztia dira kamerak. Zeren kamera zerbait pasatzen baldin bada, hori da froga erreala. Edo zerbait grabatu baldin badugu ez, grabailu digitalan, psikofoniak eta guzti horiek, hori erreala da. Ikusi eta entzun dezakezu. Orduan sinitsi dezakezu, edo ez. Hor ez etiko asko dago da. Osongi, dokumentalak eta ere grabatu dituzu, ez? Bai, egin ditugu. Bai, egin ditugu bai. Dauzkagu 3-4 dokumental handi, eta orain ari gara bat egiten Estatu Batuetako telebista batera, bidaltzeko, klaro. Hori ingelesez egin dugu guztia, zeren, Estatu Batuetatik kanpo, bakarrik gaude Espainian gu, Italian, eta Eskozia, eta ez dakit non gehiago, eta... Beraz ez daude talde asko, ez? Ez, esan dizudanez, hemen Espainian oso talde gutxi dago, eta hemen iparraldean batez ere gutxi. Claro, gu joan ginenean hor Altsasuko jauregia ikustera, bertan egin genituen psikofoniak eta guzti euskeraz, hor iparraldean da guzti honez, eta hartu ditugu erantzunak euskeraz, hor San Cristobalen ere hartu genituen euskeraz. Bai. Eta hori ematen digu beste irteera bat. Hor hizkuntza jakitea ematen dizkigu beste irteera. Oraintxe bertan zer duzu esku artean? Oraintxe bertan dauzkagu 2 pelikula egiteko. Grabatutako... Bai, grabatu. Bat daukagu ja osatu da. Eta orain ari gara egiten 2. Eta ere hor Estatu Batuetako telebistako saioa. Daukagu hor eskutartean. Pentsatzen dut hori zuek zenolako sailkapena egiten duzue honi dagokionez, bai, ez da egite. Gero herri bakoitzak izanen du bere berezitasuna edo etxe, eraikin, jauregi, ez? Bakoitzak badu bere realitatea, baina normalean zuek zertan fijatzen zarete, ez da egite, gehien bat hori psikofoniak eta kamerak grabatutako, ez? Irudi paranormalak. Claro. Eta hori ez dakit nola esan, baina hori ziurtatzea, ez esatea, bai, hau da grabatu duguna, hau erreala da, baina hor nork esan dezake erreala den edo ez. Zoritxarrez mundu honetan dago farsante, ez dago hori da, intrusismo asko. Eta horren aurka ere joan behar gara. Baina egunero esaten digute, hori erreala da, edo zuek egin duzutena, edo montaje bat da, edo... Gainera gaur egun ordenagailuarekin guzti egin daiteke. Eta psikofonietan baita, ez hori zen beste lagun bat, zegoena hor, eta esan du, zerbait susurratu zuela da. Hori da gure hitza beraien kontra. Ez, guk esan dezakeguna, guztia grabatzen duguna, hor erakusten duguna dela. Ez dago besterik. Gure edizioa bakarrik da, kortar, zen, egoten gara hor, 4, 5, 6 ordu, eta hori 6 ordutatik, gelditzen gara 30-40 minuturekin. Zen, beste 10 dira lurraldearen presentazioa eta guzti hori. Ez dugu besterik egiten. Erabildu behar duguna, hor, hartu, kortar, eta guzti hori erabili. Listo. Ez dugu ezer gehiago egiten. Eta, klaro, evidentziaren bat baldin badago, ampliatzen dugu edo handiago egiten dugu, da listo. Ez dago besterik. Komentatzen duzun moduan, ez, azken finean mundu honek igual izan dezakeen zailtasunik handiena izan daiteke hori, ez? Frogatzearena. Hori da.
Ezurti asko dagoela. Eta horrekin pixkat aurre egitea horri, ez? Zaila dela. Bai. Oso, Mikel, oso interesgarri egia esan kontatu iguzuna, gomendatzen diguzu lekuren bat, hola bisitatzeko. Claro. Oso beldurtiak ez garen ontzat, behintzat. Oso beldurtiak ez zareten ontzat. Ez que, claro, gu bisitatu ditugun lurralde guztia, kontxo. Bai, Erni bide bat da. Pasatzeko Hori da. Baina bai, hemen bertan, San Cristobalen, claro, kanpo aldea bakarri zen, barrualdea dakizunez itxita dago, ezin daiteke sartu. Baimenik gabe noski. Da, bertan ere pasatzen dira gauzak. Ez hain potenteak, ez hain beldurti, baina bueno. Pentsatzen dut zuek ere gainera hori aipatu diazuna, leku bat bisitatu aurretik ez, egin behar dela dokumentazio lan handia. Hori da. Jakiteko ze historia dagoen horren atzean, ez? Claro. Garrantzitsua dela hori jakitea. Oso, zeren bestela, ezin zara hor presentatu eta, ateratzen dena. Ez. Lertu gabe zer dagoen. Hori da. Eta hemen badakigu primeran zer gertatu zen, ez? Baina badago jendean, esaten du, ez hor, zer pasa, hori ezurra da, eta... Guri esan behar diguzu, ez? Joan zaitez ikusi, ez? Hori da. Oso, Mikel, mila esker, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik, eta gonbidatuta zaudete nahi duzuenean berriz ere parte hartzera. Mila esker zuei. Mila esker.